Kaixo da nori, nire izena Galazi da, eta kasu honetan Labster laborategi virtuala azalduko dizuet. Hezkuntzako plataforma digital bada, ikaslei laborategi virtualak egiteko aukera ematen diena. Beneteko instalazio fizikori gabe. Adibidez, kimika eta biologia esperimentuak ordenagailu bidez egin daitezke simulazio interaktiboen bidez. Plataforma berrikuntza disruptiboaren adibide argia da, eta kontzeptu hori Clayton Christensenek azaldu zuen, The Innovator's Dilemma liburuan. Sektore bateko ohiko modua apurtzen duen berrikuntza dela dio, alternatiba simpleago, merkeago eta eskuragarriago bat eskainiz. Labsterren kasuan laborategi tradizionalen eredu aldatzen da, izan ere lehen beharrezkoa ziren espazio fisikoak, material garestiak eta denbora mugatua baztertuz. Plataforma honek ikaslei edozein lekutatik eta edozein momentutan esperimentuak egiteko aukera ematen die, hezkuntza eskuragarriagoa bihurtuz. Gainera, kostuan murrizten dituzte, ezbaitira beharrezkoak ekipamendu eta material fisiko eta segurtasuna handitzen du. Arriskuak izan daitezken esperimentuak virtualki egiteko aukera emanez. Horrez gain, ikaskuntza esperientzia hobetzen du, simulazio interaktiboak ikasleen parte hartzea eta motivazioa handitzen baitituzte. Hala ere, Labster baditu zenbait muga, alde batetik, laborategi virtualek ez dute guztiz ordezkatzen benetako esperientzia, eta ikasleek ez dituzte berdin garatzen trebetasun praktikoak. Bestetik, teknologiaren menpekotasuna dago, gailu egokiak eta interneteko konexioa beharrezkoa direlako, eta horrek sarbide mugatua izan dezake. Gainera, lizentzien kostuak oztopo izan daitezke zenbait ikastetxeentzat. Ondorioz, Labster berrikuntza disruptiboa da, hezkuntza laborategiak egiteko modua eraldatzen duelako, baina ez da guztiz ordezko perfektua. Horregatik, egokiena da laborategi virtualak eta erreala kombinatzea, ikaskuntza osoago eta eraginkorragoa lortzeko.